Euskal Enplegu Estrategiak langabezia tasa 108ren azpitik utziko du 2014an. Gaur onartu da eta hauek dira helburuak. Lehiakortasuna hobetzea nazioartekotzearen, talentuen erakarpenaren eta enpresa lankidetzaren bitartez. Enplegarritasuna eta moldagarritasuna hobetzea gizarteratzearen eta lanbideratzearen bitartez. Gazteren enplegua sustatzea eta hezkuntzatik enplegurako trantzizioa hobetzea. Gizarte eta lurralde kohesioa hobetzea, kolektiborik kaltetuenek lanerako sarbidea izan dezaten lagunduz, eta teknologiari, antolaketari, azpiegiturei eta prestakuntzari lotutako baliabideak hobetzea, enplegurako zerbitzu eraginkorragoa eta efizienteagoa eskaintzeko.